Kaixo, garapenezko 11. helburuetatik hiri eta komunitate jasangarriak gure eguneroko arazoei aurre egiteko aukera ematen digu. Horregatik, gure arreta plastikoen kudeaketa egokian jarri nahi dugu. Plastikoak itsasoetara eta ozeanoetara ailegatzen dira, eta hori ingurumenari kalte egiten diote. Plastikoak desegiten diren heinean, mikroplastikoak gure ingurunean geratzen dira, eta horrek gure osasunean eta bizimoduan ongizatea eragin dezake. Gai hau lantzea lehentasunezkoa iruditzen zaigu, gure herriak garbiagoak izan daitezen, eta kutsadura murrizteko. Errikapena sustatuz eta kontzientzia sortuz, etorkizun jasangarriagoa lortuko dugu. Gure komunitateak aldaketa positiboa sor dezake. Agur!